ezazun gauzak egiten, experimentatzen, eta orduan bai ikasiko dudala. Horixe da guk hemen egiten duguna. Elkarbizitza osasuntsua da gure helburua, eta horretarako gure ikasleak gaitasun eta estrategia ezberdinez hornitzen ditugu. Itzaietza eta lidergoa. Kuriositatea eta autonomia. Empatia eta sormena. Komunikazioa, kolaborazioa. Pentsamendu kritikoa. Euskara da gure hizkuntza ardatza eta gainerako hizkuntzak ere oso ondo ikasten dituzte, HH batetik hasita mundua eskura izan dezaten. Ikasle, familia eta langileek komunitate bat osatzen dugu. Antoniano ikastetxean, zoriontsuak izateko erabaki hartuta, bihotzez egiten dugula.